Liburutegian egiten duguna egunero, isa urteko egun guztietan, da irakurketa sustatu. Egunero zabaltzen dugu zenian atiak bertan irakurtzea gustatzen zaien jentia hurbiltzen da, eta bertako egunkariak, aldizkariak ero liburuak irakurtzen ditu. Eta bestetik hainbat jarduera antolatzen dugu umiendako eta helduentzako, ez? Helduenen artean idazlearekin arisa emoten irakurle taldea biltzen da 2013tik 8 saiotan urtean zehar, eta Kitxorekin batera egiten dugu. Inportantia da esatia edo garrantzitsua idazleak bertan egoten direla saioetan, aprobetxatuz Euskal Herrikoak direla. Gazteleraz beste klub dakagu helduentzat, gero txikisenentzako dakaguz urte batetik DBH-ko lehenengo mailera arte, hainbat talde. Eta bestetik irakurketa gidak, segun eta ze gai eskatzen dan, eskoletarako liburu sortak lagatzen doguz, hori asko erabiltzen den zerbitzu bat da, liburutegiei biltari deitzen diogu. Eta aparte, gure irakurketa klubetatik aparte, beste irakurketa talde 3, bata Litertxoko, bestia Pagatxa eta Biztu. Eta beste 3 talde dakaguz irakurketa errazekoak, bata Agifezekoa, beste bat Gogaineko URTMS unitatea eta bestia San Andres residentzia ero.